Patuak edo zerbaitek noizbait bihurtu gintun euskaldun, zapaltzaileek idatzitako historiako errudun. Garaia data Estrasburgok berri onak dakarzkigun, ta Euskal Herriak behingoagatik justizia ezagutzen du. Solana, 2012 urrian, 2012-eko urrian ateratzekoa zen. Baina Parot doktrina deritzen aplikatuz, beste 10 urte luzatu diote espetxealdia. 2020-ko urrira arte hain zuzen. Beraz, ordurako 60 urte edukiko dituzke. Juani Delgado 2012-ko otsailean zen ateratzekoa. Baina Parot doktrina deritzen aplikatuz, beste 10 urte luzatu diote espetxealdia. 2022-ko otsailera arte hain zuzen. Beraz, ordurako 56 urte edukiko lituzke. Gonzalo Rodríguez 2012-ko ekainean zen ateratzekoa, baina lehenik ikasketen errendizioa kenduz eta ondoren Parot doktrina deritzona aplikatuz, 2023-ko ekainera arte luzatu diote espetxealdia. Beraz, ordurako 78 urte edukiko lituzke. Espainiar estatuak euskal preso politikoen giza eskubideak urratzen ditu. Milaka pertsonen sufrimendua eraginez eta Euskal Herrian abian den konponbiderako prozesua oztopatzeko helburuarekin. Presoen espetxe zigorrak bidegabekin luzatzeaz gain, senideengandik 100.000 kilometrora urruntzen dituzte eta inkomunikazio eta bakartze erregimen bereziak ezartzen dizkiete. 187/2006 doktrina indargabetzea ezinbestekoa da euskal preso politikoei ezartzen zaien salbuespeneko espetxe politikari bukaera emateko. Euskal gizartearen gehiengo zabala Estrasburgoko epaiaren alde dago eta konponbiderako prozesuari bultzada emateko aktibo gisa kokatzen du. Honako hau, Europan entzun beharreko mezua dela uste dugu. Horregatik diogu, bai, Inés, Gonzalo, Kepa, Juani, eta zigorra bete duten beste euskal preso politikoen askatasunari. Haien giza eskubideen errespetuaren eta Euskal Herriaren konponbiderako pausuak ematearen alde gaudelako. Ziur gaude denon artean lortuko dugula. Kepa, Gonzalo eta Juani, etxera! Entzun da,